esker sortu duten Kirola Euskara Ahoan elkartea ezagutuko dugu gaurko saioan. Elkarte berria kirol jarduerak proposatzen dizkie gaztei ingurune mixto eta euskaldun batean. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Aitor Zabaleta lankidea Ortzaizeko elkarteaz arituko da eta horretaz gain Donostiako Gartxot Unzain artistaren musika ezagutuko dugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Kirola Euskara Ahoan. Hori da iraietik astelen arratsaldero 5:00 8:00 Ortzaizeko ezkerparetan elkartzen den KEA taldearen ekimen berriaren bizkarrezurra. Gogoeta bat ola eraman ginuen, sustantionek bultzaturik, janez, gure aurrak ikastolan zirela, etxean ere euskaraz mintzatzen direla, gu burrasoak euskarari atxikia ginela, eta ohartzen ginen ikastolaz kanpoko jarduera gehienak, edo kirolak sustu, tebe frantsesez zirela. Eta pixka bat domaia atxemaiten ginuen, eta beraz, nahi ginuen kirola euskaraz proposatu. Zinez, 3 helburu genituen astapenean, euskararena, gero nahi ginuen ere neskamutiko nahi ginituen hasi, eta nahi ginuen ere lehiarik gabeko kirola ere proposatu. Aski lehia bada bizian edo, beraz nahi ginuen ere plazera sustatu, eta beraz ere gauza berriak proposatu. Apiril maiatzean hasi zuten gogoetan, ohikoak iztiren 5 kirol eskaintzea deliberatu zuten. Ikasturteko opor arteko garai bakoitzerako kirol bat hain justu. KEA elkartean parte hartzen duten aur guziek, 5 kirol edo aktibitate desberdin ezagutuko dituzte urte osoan. Nahi ginoen ere beste kirol mota batzu proposatu. Atera kirol standardetik eta hemen egiten ez diren beste kirol batzu proposatu, beraz hasi ginen norabide jokoekin. Orain egiten dugu kinball jokoa, beraz urtahilean proposatuko diegu zirkoa edo borroka, eta gero futbol gaelikoa, eta bukatzeko VTT-arekin. Balio hoien adierazgarri da, Oimia Sanduko bakantzetatik abenduko bakantzetara egiten aritu diren kinbola. Heldu da Kanadatik, kirol erakaste batek asmatu duena. Eta biziki interesgarria da, eta horrek ari dira denak elgarrekin, beti denak momentuan jo behar dute balona, espazio okupatu, elgarrekin mintzatu, ez dute nire baztertzen, eta aski giro honean, eta hori da importanta guretako. Eta sustatzaiek argi dute, honek gaur landatutako haziak etorkizunean fruituak emango dituela. Egi desberdinetatik heldu dira aurrak, eta ikastola eta eskola desberdinetatik, eta haien lehen ahemana euskaraz izanen da. Berriz elgar ikusten badute karrikan edo nik dakita pesta batean, berehala euskaraz lotuko dira, ahemana hola egina baitute hemen. Baita bertara aurrak eramaten dituzten gurasoek ere. Askoren kasuan, etxean ez baitute euskaraz hitz egiteko aukerarik. Euskara bakarrik ikastolan entzuten dutenentzat, interesgarria dela entzutea ikastolatik kanpo euskara eta beraien arteko harremana euskaraz eraikitzeko. Nik uste kasu hainitzetan hemen hori dela errealitatea. Ze bakarrik euskara entzuten dute ikastolan, hortik kanpo ez dute fitxik entzuten, eta mugatzen da eskolako hizkuntza bat izatera. Eta hori aldatzea lortzen ari da, jada astelenero 6 eta 10 urte bitarteko 40 bat aurre elkartzea lortu duen ekimen berri hau. Gu konten gira, momentuko oihartzun ona dugu, aurrak ere pozik direla, burrasoen partetik, da hola. Astelen guziz kasik denak etortzen dira, beraz horrek zerbait gana nahi du. Ara, beraz, lehen urteko, konten gira, bai. Heldu den urtean beste 5 kirol proposatzeko asmoa ere badute gainera, eta inguruko herri eta eskualdetan ere bide bera jarraitzeko deia egiten diete guraso eta elkarteei, euskara sustatzen jarraitzeko. Gartxot Unzain donostiarrak Xexilifoak urdin irratean gidatzen duen besta giro saioa bisitatu du, eta bere azken lana aurkeztu du. Ezagutzen ez duenarentzat, Gartxot Unzain da Joxan eta Kororen semia, baina gaur hemen ziurrenik musikan
nahiko azken urtetan nahiko tabarra eman duen donostiar bat, egiako bat, eta kasu honetan bere proiektu berria lehenesten ari dana, Gau izena duena, Gartxota hau, eta esango nuke, naizela pertsona bat, bere proiektu pertsonaren aurkitu dela musikaz gain beste disiplina anitzagoak ere tartekatu nahi dituna, eta pixkat esango nuke nire proiektu artistiko edo orain arteko importantena dela. Urte asko pasa ditu talde lanetan murgilduta, baina norbanakotasuna gehiago arakatu nahian 2018az geroztik Gau izeneko proiektua martxan jarri du. Neri naturalki iritsi zait, azkenean talde dinamiketan ere norberak bere alea aportatzen du ez, eta nik ere ala egin dut, baina orain gontan bada nire bakardadean, beti dago laguntzaren bat, baina ez dakit barruan daukazun, ez dakit indar hori forma artistiko berri eta propio bat emateko nahi horretatik jaio da. Bakarkako lana den arren inoiz ez da bakarrik sentitu proiektu hau aurrera eramateko. 15 urte hauetan lagun asko eta pilatu ditut, beste edozeinek bezala musikaren munduan, jende asko daukat abesti baten ideia dudanean beraiei bidalu eta laguntzen diatena, bai iritzian edo ritmo bat aportatzen, bideoklipetan eta Gauren proiektuan ere Xabi Mujika eta Jaiotz Osa eta Mujika konpainiak eta atzan dauden beraie biak kiston gizaseme eharrak diala, asko lagun dira eta estetikan eta gauzen ni musikan zaletuago naizen bezala, ez dakit bideoklipen estetika eta artistikoa den guzti hori ez, musikatik kanpo beraiek ere landu izan dute eta horrela lagundu dirate, maketazioan lagun batek liburua egin dudanean, beti izaten dena bakarrik ezin da eta nik sortea dute ez nagoela bakarrik. Askatasuna izan du ardatz gorputza, adierazpena eta estetikaren diziplinak batzen dituen lan honetan. Esango nuke ikusentzunezkoa eta estetika eta gorputzaren mugimendua izan diala orain arte beste proiektuetan lantzez dituen disiplina. Gartxot Usainek harreman estua du iparraldearekin eta berriki Usopopen baitan antolatutako mapa galduak proiektuan parte hartu du. Beti bezala bihotz eta gauzak egoki egiteko moduaren erakustaldi bat, eta nik asko maite dut jende hori irutzen zaitelako beste askok ez bezala gauzak bihotzetik egiten dituztela, inolako gain interesi gabe eta egia esan oso etxean sentitzen naiz hemen ere bai. Etorkizuna baikor ikusten du Donostiako artista honek. Nik badakit ze mailatan nabilen, badakit ez naizela masentzako zerbait, baina badakit badudala ere potentzial eta gaitasun bat, eta gaitasun hori alik eta gehien zabaltzea. Nik egontaz bizi nahi dut eta bizibidea kontzertuak dira, hori niretzako etorkizun positibo bat, kontzertuak gero eta gehiago ateratzea izango litzake, eta hemendik deialdi bat ere bai. Deitu! Ez daukat nia baina eske. Ikusentzuleo Gartxot Usainen musikarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Edo deus ez bada ere barruk triste, eta soñean irria, benen izena bizenak, BDF baten gordeta, eta kolorez, jantzio den gaiura, ezote da zulo bez bat, horri zuri honen kontra. Nia baina eskentzeke hainbeste